Gabon ikusentzule, gaur korritu da biraren 3. etapa. Abantona atera da eta Balmasedan amaitu. 157 kilometro guztira eta tartean San Cosme eta Avellanadako gainak. Biak 3. mailakoak. Arratsaldeko ordu 2:00 izan du hasiera 3. etapa honek eta irteera puntuan 91 txirrindulari azaldu dira. Gaurko etapa gogorra zen oso, naiz eta ibilbideko mendategiak 3. mailakoak izan. Azkar atera da tropela, abantotik eta 21. kilometroan lehen iesaldi serioa burutu da. Aurrean 9 gizon sartu dira. Elkor Iribe, Banriel, Pou, Gallego, Valentín González, Banbon, Elixalde, Herrera eta Zepas. Honela pasatu dira 8 gizon hauek sodupeko tarteko helmugatik. Atzean tropela lasai asko zetorren. Hauetariko inor etzen eta arriskutsuegia sailkapen nagusiari begira. Sodupeko tarteko helmugatik lehena Holandako selekzioko Banbon izan da. Bigarrena bere taldekidea den Banriel 3. postuan, Abadiñoko Elkor Iribe eta 4. postuan Lituaniako Zepas txirrindularia. Tropeletik 30. kilometroan beste 9 gizonek salto egin dute. Txorrao, Ibarguren, De La Fuente, Jon Odriozola, López Montoro, Eneko Agirre, Laiseka, Janik eta Oskar López Uriarte. Eta 44. kilometroan atzeko 9 hauek aurrekoekin bat egitea lortu dute 18 beraz. Eta pixka bat beranduago Kasero, Palafin, Katchenko eta Bilbao heldu dira aurreko talde horretara. Eta azkenik 30 gizon aurrean jartzeko beste 8 gizon heldu dira tropeletik. Etxezarraga, Inigo González, Ibon Ajuria, Unai Etxebarria, Barrenetxea, Jose Luis Sánchez, Jose Julián eta Cesar Solan. Esan bezala, 30 gizon aurrean eta tropela minutu terdira. Aurreko talde honetan, Banesto taldea jarri da Jotake lanean bertan zuen eta Kasero txirrindularia. Sailkapen nagusiari begira, ondo kokatuta dagoen txirrindularia da Valentziarra, Jaimerenak duen liderrenetariko bat. Esan bezala, aurrean beraz, 30 gizon batu dira eta hoietariko batek aurrera jo du Inigo Txorrau, Kaiku taldeko mutilak. San Cosmeko gainarantz hartu aurretik salto egin du Kaiku taldeko gizonak eta atzean esan bezala 29 gizon. 26 segundutako aldea atera dio lehen talde horri, baina berehala irentsi egin dute, harrapatu egin dute. Beraz, berriz ere 30 gizon aurrean San Cosme igotzen hasi direnerako. Atzean tropela, minutu terdi. Lanean Jotake Banesto taldea. Gizonak jarri ditu aurrean Kaserorentzat lana egiteko asmoz. Ordugu Oskar López Uriarte lasterketa buru erritmo bizia ezarriz aurreko talde horretan. Eta San Cosmeko gainatik lehena Holanda taldeko Banriel izan da. Ajuria izan dugu 2., López Montoro 3., González 4. postuan eta Elkor Iribe 5. Tropela San Cosmeko gaina hontatik 40 segundutara pasatu da. Aurreko talde horretan Fortaleza taldeak ere bere liderra zuen, Roberto Laiseka. Orain direla 3 bat urte, bira irabazi zuen gizona. Eta 3 gizon zituenez, iesaldi horretan lana egitea tokatu zaie. Dena den atzean Stuttgart taldeko txirrindulariek gogor ekin diote, upal etzegoelako aurreko iesaldian eta liderari mesede handia egin dio Stuttgart taldea. Ordugu tropela aurrean Stuttgart taldeko 2 gizon eta jarraian zengotitak zuzentzen duen taldea. Kai, Zaragozako txirrindulari talde indartsua. Liderra, lasai asko, gertu ziren dagoeneko
aurreko ieslari guztiak, eta Oskar Mollar beraz lasai zegoen hor atzeko talde horretan. Eta aurrean 30 gizon, baina hoietariko batek gurpila zulatu du. Leon Banbonek hain zuzen ere. Sebastian Perezek aldatu dio gurpil hori, eta berriz ere martxan jarri da Holanda taldeko selekzioko partaideen Leon Banbon. Balmasedan harrapatu ditu tropelak, ieslari guztiak, eta hor dugu Jurgen Gilsin atzetik etorri, aurreko ieslari guztiak pasatu, eta lasterketa buru jarri den gizona. Atzo etapa irabaztea lortu zuen, gaur elastiko berdea zeraman soinean, irregularitatearen mailota beraz, baina 102 kilometroan atzetik etorritako beste 8 gizonek pasatu egin dute. Aurrean beraz, Palazmin, Casero, López Montoro, Moises Txozas, Jose Julián, Jose Luis Sánchez, Kititxenko eta Unai Etxebarria genituen. Hor dugu aurreko talde txiki hori, esan bezala 102 kilometroan aurrea hartu diote tropelari, eta lanean indiotake pesaden taldeko gizonak. Arriskutsuena dudarik gabe hor Casero zen sailkapen nagusiari begira. Eta atzean lanean jarri behar izan dute gainontzeko talde guztietako gizonek. Hor dugu Holandako selekzioko partaide bat tropelaren buruan, eta liderra oso gertu, Oskar Mollar. Kai taldeko gizonak arriskuan ikusi du bere elastiko horia, eta aurrerantz jo nahi izan du. Tropelak ez dio baina parkatu eta berehala harrapatu egin dute. Eta etapa amaitzeko, 3. mailako mendate bat falta zen oraindik, Avellanadakoa hain zuzen ere. Aurreko taldeak 2 gizon galdu ditu, Txozas eta Jose Julián. Aurrean beraz, 6 txirrindulari, eta atzean lanean brasileña jarri behar izan da. Inigo Cuesta da eta dudarik gabe itzuli hontako favorito nagusietariko bat. Aurrean, esan bezala, Casero zegoen, eta oso gizon arriskutsua da gainontzeko favorito guztientzat. Txozas eta Jose Julianek bat egitea lortu dute berriz ere aurrekoekin, beraiekin Banbon zetorren, eta une horretan lasterketa buruan 9 gizon genituen. Avellanadako mendatea helmugatik oso gertu zegoen, atzean lanean esan bezala brasileña jarri da, eta Avellanedako gainarantz igotzen hasterakoan Casero eta López Montorok gainontzeko ieslari guztiak atzean uztea lortu dute. 2 gizon beraz lasterketa buruan, eta oso gertu atzean gainontzeko ieslariak. López Montorok erasora jo du, eta gainatik bera izan da lehena. Jarraian Casero pasatu da. Eta pixka bat atzerago tropelaren buruan oraindik ieslari lanetan aritu izan diren txirrindulariak. Hor dugu Casero gainatik pasa ondoren, eta hor tropela. Caserok López Montororekin bat egitea lortu du, eta esprinera erabaki da etapa. Sprint horretan, azkarrena Banesto taldeko Angel Luis Casero izan da. 3 ordu, 39 minutu eta 7 segundu behar izan ditu lasterketa bukatzeko. Montoro izan dugu 2. postuan, eta tropeleko azkarrena Stuttgart taldeko Janik. Jarraian, Tipli Euskaz eta González de Galdea. Guztiak 11 segundutara. Hor dugu ba, gaurko etapako irabazlea, Angel Luis Casero, Banesto taldeko gizona. Jaimerenak gizon honengan du bira hontako liderra. Eta sailkapen nagusian, Oskar Mollarrek jarraitzen du lider gizan. Brasileña taldeko Inigo Cuesta 4 segundutara du, Ortego Kaikukoa 4 segundutara baita ere, Casero 5 eta Gilsin 7 segundutara.
Bihar laugarren etapa korrituko da, 155 kilometro Balmasedatik Ermura eta tartean Areitio, Trabakua eta Ixuako gainak. Comunes